Ea ba, ze gertatzen den, ikusi duzu elkarrizketa grabatu den garaian, orduntxe heldu da, bosta laurden gutxi inguru edo olako bat ferria, eta orain beste ontzi bat, hemen, paseoan da ibiltzen dira, aurrean El Puntal ondartza dago, Pedreña aldera baten dira baita ere hainbat eta hainbat, handikona etorri ere bai, eta harrigarria da, hemen ontzi hauen trafikoa handia da, lehen propio hurbildu naiz Aruntza ikusteko, ea zer zuten planifikatuta edo, eta txarteldegian jartzen zuen. Gaur ontziak ordu erdiro aterako dira. Zergatik, txanda bat bukatu eta pentsatu dut, adostuta ote dago edo asmo hori ote dute edo. Azkeneko 10 minututan hemen Miguel bi pasa dira Regina izenekoak. Oantxe bertan, estropada zeiretan zuzen hasi izan balitz, martxan izan behar genituzke, eta jadanik pasada, ontzi bat, eta ez da ez oso serioa horrela ibiltzea. Baina, bueno. Arazoa da nere ustez, hemen pasalekoaren hormaren kontra, hemen errepunpa uzten duela, eta urak zikindu egiten duela, batez ere, lehenbiziko kaletik doazen ontzien kaltetan. Bueno, epaileek deitu dituzte lau traineruak, hemen ari gara ikusten, irudi hau orain dela 3 minutukoa da, grabatutako irudia duzue, eta begira nola sartu den estropada eremuaren erditik, noski hauek Regina deitzen dituzte, eta hor badute gainera irtera lekua, eta zuzen, Aruntza, eta orain ontziak epaileen agindutara kokatzen ari diren horretan, beste ontzi bat ikusi dugu, katamaran bat, hortxe prestatua, eta klubetako ordezkariak haserre ditugu zutik, epaileen gana keinuak egiten ona begira, eta ea ontziak hor mantentzen dituzten. Ez dago modurik estropada eremuaren erdikaldetik pasatzeko asmoa du, berriz ere, ikusleekin eta turistekin doan ontzi horretako patroiak, ez da? Hortxe dago zalantzan, baina arraunariak prestatzen ari dira, eta horrela lanari ekiteko modurik ez dago. Ez da gutxia horik ere. Tamalez, hemen ezaugarria hause da. Etortzerako, honen beldur ginen, alegia, trafikoa, aurra eta bestea. Nik uste zain dagoela, ontziak noiz irten eta Aruntza ferriaren ingurura noiz pasako, bera, estropada eremuaren erdikaldetik pasa eta Puntal aldera gurutzatzeko. Itxura edo tankera hori hartzen diogu. Hori ematen du, orain geratu egin dela Mikel, baina horiok ez da txaskatu egin du, eta iruditzen zait, edo zirt edo zart egin behar dutela. Orain geratu egin da bintzat ontzia. Geldi dago, eta esango nuke zain dagoela, kirolariak pasa arte. Eta Nadet Agirrek eman du agindua, handie, bere arraunlariei, sartzeko balizara. Baina nahaztuta zegoen, lehen baliza horretan estatxa, baina bizkor hurbildu dira, epaile bat hurbildu eta askatu du, eta ez dut uste orain Nadetek arazorik izango duenik, eskutan du jadanik eta... Begira laugarren kalean, Donostia arraunek ere. Donostia estropada eremuaren kanpokaldean da, eta orantxe badatoz, poliki, Aize honekin, dugu eta badoaz. Aizea estribo ramuratik sartzen da, eta irtean, geldiko gotea, ez tatxari lotuta, denborazkoan egoten da, patroientzat ez da erreza. Oso txarra. Maniobra zaila. Guztiak ere, beti ere, aizeari eman bertzaio, branka. Zela aizeak nolabait behintzitzen badu, gain hartzen badu ontziari, orduan utzi egin behar. Astear da, jaun Andreok, Euskotren Ligaren 11. edizioa, lehen kaletik Orio prest, bigarren kaletik Hondarribia prest, hirugarren kaletik Donostiarra prest, eta oraintxe laugarren kalera hurbildu, eta hor ari da Andrea Astudillo, Donostia Arraun Lagunakeko patroia, estatxa hartu eta bera ere behar bezala kokatu nahiean. Eta hortxe dira, epaileen agindutara, semaforoa ere, orantxe, argiekin, keinukari, semaforoa, Erne. Hondarribia atzeraka.
Hori ere agindua. Hori ziatzeko agindua. Bandera Oraintxe. txuria, argia gorrian jarriko dute. Gelditzeko horre. Ez dago erresa gaur irteera. Estropada eremuari begirari dira. Nik uste dut hemen dagoen katamaran hau, haizeak sartu egin duela, estropada eremura bezala eta hor makina sartu dio. Erne, nik uste lanerako pronto daudela, zeren bestela atzerapen izugarriarekin hasiko da, gaurko lehia. Eta gaur baldintzak ez dira erresak izango, ez orain da ez da gero gizonezko ere. Lehen esan duguna, dagoen haize honekin, hor toki egokian mantentzea ez da txantxetako kontu. Oso zaila. Eta horregin behar izaten dutena da, berriro izango dugu pranka haizeari eman. Ez dela gaina hartzen di. Eta noski, gu irterako balizei begirari gara, baina kanpoko balizen inguruan ere, badirudi epaimaira, nobeaderen bat heldu dela, eta horregaitik bandera txuria lehen altxatzekotan zirenean erretiratu egin dute. Gora berak. Uste eta nahi baino gehiago zoritxarrez. Eta bien bitartean, semaforoa piztuta dago, keiukari, hor ikusten duzue. Baina horrela asko irautea ez da ona, kirolarientzat. Eta oso nekagarria, Mikel. Bai. Nekagarria. Horretostan sartuta daude. Fizikoki eta mentalki. Psikologikoki ere, bai. Hori da. Begira, estriborrak abantean. Begira, ondarribiko estriborrak, bai. Kanpo kaldeko balitza bat ez omen dago behar bezala, eta horregaitik. Bakarren batek laizter askatuko du. Utzi beharko, abisua eman da, hobe da. Utzi atera. Pixkate ariketaren bat egin, minutu bat arraunean jarrutea, tentsi hori baztertu. Dios! Favor! Prest! Argi? Ez, baina hemen irteran epaileak Orofino jauna ari da, bandera eskuan duela, eta Esan beharko liokete ba. baldintza hauetan Estropalari. ikuste dut, bai, eta begira, ia 10 minutuko atzerapenarekin goaz. Laugarrena omen da, laugarren balitza, horia. Eta bai, kokatzeko agindua eman du orain epaileak, eta ea lehen lanean ikusten ditugu. Traineru barruan ikeragarrizko tentsioa sortzen du egoera honek. Eta funtsezkoa da hor kontzentraturik egotea. Egoera ez da eta erreza. Liga hasieran gainera. Orain Donostiarra honek lanak. Arraunek, bai, ez estatxa gutxi eta ez harritu orain. berriz hartuko dira. Ez harritu orain, beste bakarren batek ere uzten badu. Orio, bere lehen kale horretatik nahiko ondo ari da moldatzen. Haizea ere behar bada gutxiago, Mikel, babesago. Hondarribiak gehiago sufritu du hor mantentzeko. Donostiarrak hainbestean, 3. eta 4. Donostia Arrau lagunak ere egon ezin haundi xamarrarekin. Claro, orain Orio gere utzi, berriro sartu, ondo enfilatu eta bar. Ea ubalekoa den ba. Ea kokatzen diren. Eldu babor, estriborzia! Nadet, hori da maniobra sartu, eta branka izari emateko, estriborrek zitea, eta gero azkeneko unean, enfilazio egoki hartu. Donostiarra ongi, Donostiarrak ere bai. Horentxe Hondarribia sartu da. Eta ematen du bere ala kokatuko direla berdeak ere bai. Eta Arrau lagunak ere ari da sartzen. Hemen ditu. Elastiko edo platanito ikusgarriarekin. Lehen urtean estrenatutakoa. Jauna. Dagoeneko libratu dute estatxa.
Ea ba. Vale, vale, vale. Piskat trabeska dago, Donostiarra. Donostiak enfilazio egokia hartzen duenean, hor nomait izango dituzte. Favor. Hori atzera joateko, baina ostatxa hori laso dago. Bai. Estropada ere garbi ikusten dugu. Hauxe izango da, unea. Bandera txuria. Hori da. Uretako epailaren esku. Atzeraka treneruak. Bai. Non ordea. Avante, avante. Vale, vale. Ia, ba. Semaforoa gorri dago, Hondarribi ez dago ondo kokatua, eta hirugarren kaleko buia ere pixka bat mugitu da. Vale, tía, tía. Tía, Txabetan, tía. Bai ere, Dale, pro, favor, solo. berriz ere kokatzera eta Donostia Arraulagunak zailtasun handiekin. Epaileak ere haserre, baina kirolarien larruan sartuta, batzuk ez dute horren besteko esperientzia ere bai, horrelako baldintzetan, eta Aizea korronte. irtera askarxa barra egin beharko litzateke, nahiz eta teknikoki behar bada, kokapena zoragarria ez izan, baina bestela atzerapena geroz eta handiagoa eta urduritasuna progresioan baita. Hor askotan aipatzen da arraunlariek ipurdiko zurrean edukitzen duten zauria eta bar. Askotan horrela egoteak hori gehiago eragiten du arraunean aritzea baino eta oso nekagarria izaten da. Isterrentzat arraunen hasi ezkero istarrak mugimenduagatik une batean luzatzen da, baina orain guztiek kiskurtuta dituzte istarrak eta benetan nekagarria egiten da. Horre. Batez ere pikientzat, istarrentzat, eskioentzat eta abar. Hori pronto da, baina nade talegin handia egiten ari da. Orain hau falta denuen. Orain embarkazioa berriz aurrera, ontzia aurrera orain. Hau aspertu da, zain eta zain, da esan du estropada eremuaren ertzetik, banoa. Ba, leike Eta gerokoak, ez? Ba, leike horrela. Gerokoak. Mama. Falta den bakarra da, hor semaforoa mantentzen duen ontzia Aurretik iramatea. ikutzea, hoxe besteik ez dugu. Bueno, Usadioa Santanderren beste urtebetez betetzen ari da. Bai. Beti arazoak. Beste estropada eremua, banalenako estropada eremua, askoz ez ere egokiagoa da. Kategorian joan zen. Eta ikusgarriagoa, eta... Kategorian joan zen. Ea oraingoa. Tapa. Arraunlariak ongi, kontzentratuta. Silla, Nola estribo. espa. Hor, oliategi gutxi entzuten da hor. Ligako treneruetan. lehen estropada izan da, eta nola espa. Vale. Stop esaten dio, baina iziak tira egiten baitu eta korronteak ere bai. Tú también. Orentxe, bandera txuria. Ia lehen. Avante aurreko. Tapa. Semaforoa gorri erne. Bai! Azkar ibili da. Itxasoko epailea, bada espadan, arrisko handia baitzegoen. Eta beste hortzi bat, puntar aldera doan horietako bat. Hau, ondartzan dagoen jendea ekartzera, ze haruntza hiru lagun bakarri doaz. Begira, sartu motorra eta hemen, olatuak aterea. Hau parka. Bueno, lanean ditugu kirolariak, eta aurkezpen saioarekin ere bagoaz. Hori jotarrak patroilanetan Adeta Agirre, Xanti Zabaleta prestatzaile, eta kuadrilla sendoa besteak beste aipagarria Itziar Olazagazti, ibilbide luzekoa eta saria jaso duena, denboraldi hasiera honetan, hanketik jarri duela Ababorrek gaurko honetan. Hori da, hori horren inguruan zer esango du, iaz urte bikaina egin bai, baina bigarren, eta aurten aurre denboraldian, ia tena irabazi du, eta favorito nagusi da, baina hori gero uretan gauzatu egin behar da. Iazko plantilarekin alderatuta nik uste dut indartu egin duela, tartean Piñeiro, Bigalizia retorre dira, Leira Alkalare bai, eta bar, eta momentuz irtera oso nagoen dute. Minutu batean Hondarribiri 2 segundu, Arraunlagunak 3, Donostiarrari 4. Hor da, Hondarribia. Vamos segunda. Zuten duguna, Vamos ahora, San Juan dik fitxatutako patroia da, Nerea Perez. Bai jauna, Batelenen aginduak ematen ibili dena azkeneko urteetan eta Hondarribiaren inguruan zer esan, pixkanaka pautxoak ematen ari direla, taldea indartu egin dela
eta aurre denboraldian mailatxoa ere eman duten. 0 a 39, vamos, Karta handia, hori jadanik lau segundo. Hondarribi eta Arraun Lagunakin Donostiarrari post. Oso indartsu horietarrak hasieratik. ¡Puca parada! ¡Puca Eta hemen Donostiarra, prestatzaile Iñaki Mendizabal, eta aipagarria hemen ere, San Juanen aritutako bi emakume badirela Ibon. Hori da, Estriborrankear Laura Goldarazena, Babor laugarren tostan Irene Arbeo, horiek iaz San Juanen aritutakoak, eta bueno, Donostiarrak aurten ere, beste pauso bat eman nahian. ¡Sos de presión! Arraun Lagunak bigarren kokatu da, 3 segundo, ontzi bat Oriok Arraun Lagunaki, eta datua hor nazia zegoen, prestatzailea hor ekaine hiri arte agertzen da, Patxo Olabere bai, bien artean, patroilanetan Andrea Astudillo, eta bada esperientzi handiko kuadrilla. Hor datuak ez zeuden ondo, Oriotarren eskifaia zen hori, eta Orio buruan, Arraun Lagunak Laura, Donostiarra eta Hondarribia 6 segundoko atzerapenarekin. Hain zuzen, azken playoffean aritutako biontziak. Gogoratu playoffean, Donostiarra aurretik ibilizela bi egunetan eta matematikoki lortu zuela txartela, Hondarribia bera joan zen eteli gara, baina gero San Juanek goian euskotronen jarraitzeko eskubideari uko egin eta gero, belaunaldi berriari denbora emateko, eta gazteek patxadan egin zezaten lana beti gora, hor Hondarribiak izan du berriz ere aukera honenekin lehiatzeko. 3 minutu terdiko lana, eta Oriok 5 segunduko abantaila ederra, Arraun Lagunaki, eta Donostiako beste trainerua bederatzira, Donostiarra eta Hondarribiaren artean dago hor beste burruka bat. Eta, bueno, kale kontuak direla eta esan dezagun, hemen gehienek nahiago dituztela erdikoak eta aukeran jarrita lehenbiziko kalea laugarrengoa baino. Zergatik, ubidea kanala angeratzen delako, 4-5 kanalen inguruan, gaur ura beranz doa eta gehiago egiten dio laugarren kaleari. Eta lehenbiziko kaleak izan dezakeen okerra edo, baliz aurreko lehenbiziko minutuan ura bera jetxiala ondo gutxiago. Bi traineru, errenta ederra Oriok Arraun Lagunaki, Donostiarra 10 segundora eta Hondarribia azken tokian orain. 36 palada. Markatu lehenengo minutu terdian edo Hondarribia hobeko, baina orain bigarren kale horretatik bera estabil ondo edo arrauketa ondo hartu gabe edo badute hor arazoren bat. Eta Orio bere lehen kaletik, hasieratik oso sendo, oso ondo. Eta esan behar dugu Oriok bere ibilbide bikaino horretan, nolako goraberak eta zaitasunak garaipena lortzeko. Eta hurbil izan dutenean ere, joan eginda. Lehen urtean adibidez Ondarroan, San Juanek egun batean irabazi ez, eta Arraun Lagunak sartu zitzaien aurretik ez. Eta mentalki Zabaletak azpimarratu du lan asko egin behar izan dutela, eta egin beharko dutela denboraldi honetan, orain guztiek favoritotzat izendatzen dituztenean ez. Begira zeinen luze, pila ere, zeinen luze bi hankekoak. Oleat Zortega Estriborrean, da Losa Gaztiba horrean. Ongi bukatuz, 36 palan. Aizearen aurka esango dugu, aizea pixka trabez, baina aurka. Eta errentak gora, 3 traineru orain Arraun Lagunaki, Donostiako beste taldea 14, Donostiarra eta Hondarribia 17. Biki Piñeiro. Durazkarronarekin, ongi sartu balantzatxo egin dute hor. Egokia, maniobra, post eta berrogeita bi. Oso ona, ziago hori. Post eta berrogeita bi, Oriotarrentzat. Donostiarraunek. Baiko gota gu ere, Bai, balizaren gainera eta... Xiago kostatu zaila, bai? Estriborretik. Hondarribiak, faltazena. Nola geizten den ura. Zia bizkor. Akabo gaurkoa. Korronteak eta izeak indar handiarekin tiratzen baitu eta zabalxago hartu behar izaten da. Bost eta berrogeita bi Oriok, Arraun Lagunakek bost eta berrogeita 13, Donostiarrak bost eta berrogeita 18, eta orain berriro... Bueno, gaurkoa joan da. Bai. Gora bera latza, Hondarribiarrentzat, eta badakite,
gaurkoa Ahora nos vamos a galdua dagoela, luze hon bat egin eta kito. Biharkoa prestatzen hasi. Eta balitza hori behar bezala kokatuko dute orain. Izkorrasko antolaketako marinele. No, zenen garbi ikusi den, Mikel, ziaboga hauek duten zailtasuna, haizeak eta korronteak hainbeste tiratzen dutenean, beti ere margen bat eman behar zaio ziabogari. Patroi bakoitza ikusiko du, metro bat, 2 metro bakoitzaren, bai, eta bileziaren arabera, tira egiten baitu. Oso garbi ikusi da. Ziabogan Oriok arraun lagunaki 11 eta orain ere 11. Donostiarari 16, orain 19. Horari gara ikusten berriro maniobra. Mira nola tiratzen duen korronteak, eta hor, metro horren bat eman egin behar zuen. Azkeneko momentuan, sartu egiten baitu. Aurrekalariak atera, Hori beste. atera egin behar zuen. Baina guk hemendik erraz ikusten dugu eta esate arreza da, bertan asmatzeak horretu zailtasuna. Eta askotan patroiak sartu esan, eta ari obeditzeagatik sartu eta zera egin. Bueno, Ziabogako denbora argi dago, non geratu den Hondarribia. Eta Oriok 3 traineruko errenta arraun lagunaki, Donostiarrako 20 eta hau finkatuta dago, eta ez da beste gora berarik izango emakumen estreineko estropada honetan. Begira hor, olatuskak, horre guztien dira. Hor, askotan hori izaten da... Aize olatua ere. Aize olatua, korronteak berak sortzen dituen zirimula horiek eta bar. Estropada ere muan, ura beti ez dago, ura sal guzti ez dago modu homogeneo. Hor begira, zera horiek, hor saltoko eskor horiek. Eta korrontearen alde datoz, Orio ondo eta arraun lagunak ere ondo, batipat luze honetan. Ziabogan diferentzia 11 segundukoa zen, eta orain 9. Zan nahi du, Donostiako talde hau arraun lagunak bigarren luze honetan asmatzen ari dela. ¡Santa, que están cayendo! Goazen ba Donostia arraun lagunak ekoekin. ¡Equipo! ¡Saca el puto látigo ahora! ¡Sata! ¡Sata! ¡Sube una palada! ¡Venga, ahí sin miedo! ¡Oh, en el agua! ¡Ese! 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 ¡Equipo! Hogeita 17 paladan. Eta behar bada, orain etortzeko ere, korronte gehiago alde izango dute. Begira hori nora doan, Mikel? Hirugarren kalera nik uste dut, korrontearen bila doa. Seguru ere. Korrontearen bila, argi eta garbi izango nuke. Batetik, haizeak ere, ara tiratzen du, modu naturalean batetik. Beitu 13 kilometro. Eta begira belaontzi hori, hor garbi ikusten da nona izartzen dena haizea. Eziekin ere adierazi dizuegu. Eta erabaki dute, metro gehiago bai, baina hor zuku aterako diotela. Hori izan da Oriotaren maniobra. Eta alderantziz, Donostia arraun lagunak laugarren kaletik hortik, bere lana errazago egiten ari da. Nolabait orain Orio 3. kalera etorri da. Maniobra, Zati Zabaleta eta Tana eta Agirreren, estribo horrera. Minututik gora galduta, orain Hondarribia. Estriborretik utzi behin dute, Ziaboga garaian balitza. Lehen biziko eramango dute ba, aurtengo da. Hor da. Aurre denboraldian erakustaldiak eman dituzte, eta orain Eusko Tren Ligan estreinekoz hor garaipen baliotsua Oriotarrentzat. Hor da Orio! Zenbat amets, zenbat izerdi, zenbat azerrealdi, eta bai! Garaipena, Repsol Elektrizidad y Gas bandera, Oriotarrentzat, bai orain arraun lagunak, 10 eta 43 Oriotarren denbora, 10 eta 57 segundo gehiago, Donostia arraun lagunakek. Donostiarra ere, laugarren kalera. Donostiarrak 3. Eta Donostiarra, bai Donostiarra, 11 minutu eta 11 segundo, Orio arraun lagunak ibera 7, Donostiarrari 28. Egira ze poza, Ze poza Oriotarren artean, Gauza nola bat, ez ba? aurre denboraldian ibiltzea izaten da bat, baina gero bestea hori baieztatzea, benetako unean. Eta zenen garrantzitsua, irabazten hastea eta nolabait presio hori izan zezaketena,
ebez, nolabait arintzen hastea. Lehen garaipena eta lidertzat dira, eta hemen datoz Hondarribiarrak, Nerea Perez patroilanetan, Lasaixiago. eta hauentza gaurkoa gora bera triste bat, kakotxe artean istripu bat, eta bian lekeition utxetik hasi eta gaur puntu bat galdu dute hor aurkari zuzenarekin, ez? Eta kito, beste bueltari gabe, hor utzi beharko lukete. Haizea bukaeran, 17-18 kilometroko abiadurarekin. 10-43 eta 22 genuen orain zuzendu dute, 10-43-14. Oriotarren denbora, Arraun Lagunakek 7 gehiago, 10 eta 50. Donostiarrak 11 eta 11. Eta Hondarribiak 11 eta 55. Bueno, Hondarribiari gertatutakoaren eraginez, ez dago ondorio zehatzik ateratzerik, bai aldez aurretik teknikariek esandakoa, Orio koska bat gorago dagoela, gero Donostia Arraun Lagunak, eta atzetik gero Donostiarra eta Hondarribia. Aurrera Sara, Garainekin! Ba, Nade eta Agirre daukate hemen bai, bueno, zoriona. Eskerrik asko. Iritsi dela bandera, Nade. Bai, azkenen, beti hor, eta azkenen aiatu da. Zelen moduzko estropada izan da, ez dakit nola dagoen estropadaremua, haize honekin. Hombre, egia esan, salidan, demoa pila pasadeu, geldikan hor abante, zia, ez dakize. Baina, bueno, azkenen ondo jarri geha eta ondo junta. Bale, esan dugu iritsi dela bandera, ez dakit favoritoetik eta hori izateak zenbaterainoko kaltegarria izan daitekeen. Bueno, a ber, dana jarri gue, Xanti, dana jarri gue favoritotzat, baino garbi genekan inin bertzala, eta gu horta jungea. Azkenen bai temporada guztin tentzio eukideula sentido horta, baina bueno, gu beti hankalurren okitugu, bagenekin besteke bai entrenatzen eiziala, eta hautxe. Aurkarei dagokienez, zerbaitek atentzioa mandizu gaur? Ez dakit, salidan nik uste eskarro jarri berdeula, baino ez, bagenekin horri biliko ziala, eta hori, ez dakit. Gozatu, Nadet, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Nadet Agirrerentzat ez une gozoa izan hasierako hori, baina orain garaipenak guzti hori estaliko du eta agintarien ontzira joango da Repsol Elektrizidad igaz bandera jasotzera. Hor da zailkapena, 7 segundo eder Oriok Arraun Lagunaki, eta estropada eremu osoa zeharkatu dute gainera, bigarren luzean, korrontearen bila, eta, bueno, erabaki hori hartuta ere, begira, lortu dute, aurretik sartzea garbi. Bueno, Arraun Lagunak bigarren, Donostiarra 3garren, Hondarribia 4garren, zailkapenean beraz 4 puntu Oriok, Arraun Lagunak 3, Donostiarrak 2 eta Hondarribiak 1. Eta emakumeen beste liga, ETE Liga ere jokoan gaur Baionan, KA Ligako estropada eta ETE Ligako ere bai, eta Ibaikak hor garaipena, eta horretik Ibaika, bigarren Zumaia, gero Tolosaldea, eta 9 punturekin Tolosaldea, gero 4garren Kaiku 8rekin. Honek esan nahi du, zailkapen nagusian, Ibaikaren nagusitasuna geroz eta handiagoa dela. Ibaikak 44 puntu ditu, eta Zumaia bigarren 39rekin gogoratu behar diegu gure ikusentzulei, araudia egokitu egintzela, eta gizonezkoen liga gertatzen den bezala, bigarren mailatik 2 ontzi izango direla, gora, playoffaren garaian igotzeko aukerarekin, beraz, momentuz bitoki horietan, Ibaika eta Zumaia ditugu. 3garrena Tolosaldea da, 34rekin eta Kaiku 32rekin. Eta berehala sari baraketaren garaia izango da, eta ea galdutako minutu horiek errekuperatzeko moduan diren. Emakumeen patroian 3 puntu, emakumeen sarian, patroi honenarentzat izango den sarian baita 3 puntu Nadet Agirrerentzat, Indar Paredesentzat 2 eta Andrea Astudilok 1. Ezin hasiera borobilagoa eman, Mikel. Gertatutakoa gertatu eta gero, argi dago Hondarribi punturi gabe geratu behartzela, ezta?
Bueno, hasiera borobila, hasiera haundia hori jotarrentzat, eta beste 13 estropada falta dira. Gainera, aipatu behar da bihar Lekeitio dugula, oso estropada exigentea guztientzat, gizonentzat eta emakumeentzat, eta gero, karga handia ustailak hartzen duela Euskotren Ligari dagokionez. Koruñan urreko asteburuan, 2 estropada, gizonek bezalaxe, gero 13 eta 14ean, larun batean Donostian, 14ean CaixaBankena izango da Kantabrian, Castro Urdialezen, 20an Orion, 21 Sestao, 27 Santurtzi, 28 Getxo. Beraz, ustailean 8 estropada, ekainean 2 eta abuztuan 4. Lehenengo asteburuan Espainiko txapelketa eta ez dakigu zer gertatuko den, baina gainera araudia ere aldatzen espada ez dituzte emakumeak joango direnik gizonezkoen ibilbide luzea egitera, 3 itsasmila egitera, eta abuztuan 10ean Ondarroan, 11ean Hondarribian, gero 17 eta 18ean Zarautzen. Eta hori bai, hemengo azkenak gero play-offa izango du irailaren 15ean Bermeon eta 16ean Portugaleten El Corte Inglés banderaren ataria. Ba, egutegi bete-betea, hauek ere, Euskotren Ligan, eta oraintxe dagoeneko hurbilduta eta arrimatzen bandera preziatua astintzeko. Gainera, bandera honen lehenengo edizioa da, bai emakumeentzat eta baita gizonentzat ere, Repsol, Elektrizidad y Gas banderaren lehen edizioa, Kantabrian hemen Santanderren. Lehen aipatu duzu, Mikel, Orio Donosti Arraunen aurretik koskatxoa eta horixe, 7 segundu eta 28 euneneko. Bueno, hori egin behar izan dutelako, behar bada, seguruenik entrenatzaileak emango zion nadeti abisua. Bada espadan, ez alda hobe izango hurbiletik markatzea bigarren datorrena. Errenta ona dugu, metro gehiago ingo ditugu, segunduren bat baldin badoa ere hor kareletik, margena ere bazuen hori egiteko. Eta gero markaketa zuzen bat egingo diogu bigarren datorrenari, ez? Eta azkeneko metroak, eta azkeneko metroak baldintza berdinetan egin, hori bestia garantzitsua. Han begira, hor, erkizia eta zaboleta eta erkizia. Hori da. Eta bandera, los lideraren bailota. Seirrifarre, iazko bigarren postu danak. Ez dakit, bakarrarekin aztuko zaizkion edo horiek azten diren, baina... Lideraren bailota berak hartuta, gero Inder Paredesek, 2 puntu bildu dituenez, berak eramango du patroirik onenaren elastikoa. Naiz eta zelkapenean, nadetek puntu bat gehiago bildu duen gaurko honetan. Orain bai, tensioak eta baztertu, kezkak usatu, eta etxerako buelta hori da. Gustagarria izango da hori jotarrentzat, eta merezi dute. Orion gaur gainera jaieguna. San Pedro zaindariaren eguna. Ez dut ospatuko hau noski. Ez, nola ba. Bihar beste estropada garrantzitsu bat izan da. Hainbeste denbora eman, neguan, udaberrian, prestaketetan, eta orain ezin duzu hori alferri galdu. Izango dira, festarako eguna proposaka, kirolari hauetan. Hau berearen nahikoa festa bada, bere xumean, Dudari gabe. Eta hor da bandera. Repsol, Elektrizidad y Gas bandera. Originala, Miguel. Hori jotarrentza. Bai, itxasontzian gaude, baina gasolindegi baten atarian gaudela ere badirudi. Hala, ematen du. Diseinu aldetik bintzat. Bai. Bakoitzak bere azaindu behar du, eta Ibuxi orain Borja Rodrigo jaunari, ligako presidenteari, eta berriz ere ontzira Nadet Agirre. Y ahora el momento protocolario, como sabéis. Txapelakin eta elegante, Iaz ere ematen zuten, ez da? Bai, eta gero Liga bukaeran bakarrik ez. Bukaeran guztiei, ederra, eta hildi oso polita hori. Bueno, tapien bitartean atzetik ordela, hemen ondartzetara doan ontzia. Bai, hori ez da geratuko. Arrauna gora, bai! Zorionak Orio! Lan asko egin eta gero, hor da, txiki ontzia, bere arraunlariekin eta bere patroiarekin garaine gaur. Zorionak Oriotarrei eta jaun Andreok, bagoaz babeslei tartetxo bat egitera.